Euskal Herria Irratian kulturarloa. Kulturarloa ahotik belarrirako kultur aldizkaria da. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten duguna, hemen astez aste, jakin eta ezagutu nahirik, edo dakiguna bere apurrean ezagutzera eman nahirik. Beste modu batez esana, jakinala horri zabalkundea emanez. Apirilera iritsita, literatura albiste izan ohi dugu. Liburuaren ehuna delata, urtean behin, iten da liburuaren ehuna, geuretzat aitzaki bat gehiago, liburuez, liburugilez jarduteko. Urte askotxo dira dagoeneko, 10 edo, hemen Iruñean, Biurdana Institutoan ideia polit bat eduki eta hori mamitzen hasi zirenetik, jendaurreko irakurketa saioa, euskaraz. Eta ez gazteleraz egin ohi duten gisa beti liburu bera, autore berarekin, baizik hemen egileak aldatuz joan. Horrela batzuren eta besteren ezagutza eiteko bidea erraztuz. Bernardo Atxaga, edo Axular, aspaldiskoak orain, gaur egunekoak gero, gertukoak edo urruntzkoagoak. Aurten Biurdana Institutoan engeru epaltza hautatu dute. Iruñeko Euskaldunon komunidade honek eman duen idazlerik eman korrena, kazetari, sortzaile, pentsalari. Aitzakia eman digute hortaz eta probetxatuko dugu aingeru epaltzarekin solasean aritzeko. Asmotan beirada bat ematea, orain arte sortu duen bere literatur lanari, begirada azalekoa, baina luzeskoa beharko du, hala baita, luzea, emankorra, ugaria, aingeru epaltzak plazan utzitako lana. Ohar bat hasi aurretik, inguruan buiata zalaparta askotxo dugularik izan dugu sona saldia, baina moldatuko gara. Hortaz, kulturarloan, aingeru epaltza. Plazara ateratako bere lehendabiziko liburua, Sasiak begiak baditik. Lehenbiziko liburuetan bentsat argitaratua, Sasiak ere begiak baditik izan zen. Karlistadak. Karlistadetan eta girotua, eta Iruñeko udalaren lehenbiziko literatur lehiak eta irebazitzuen. Formatua, narrazio, novela motza? Novela motza. Novela, gaina lehiaketak berak ere batzuen muga bat, eta orduan justu beldutu zen gainetik, muga hortan, eta horren lehenbiziko historikoa, eta hor, dena den, eta rekonstruzio historikoa ere, ez da egite, egiazki, karlistek egin zituzten mugimendu mendietan zehar egindako joan etorriak horiek historikoak ezote ziren? Batzuk batziren historikoak, aliatu ziren, garbi dago Arakil Ibarrean edo aliatu zirela behin baino gehiagotan, Iruñerrian sartu zirela behin baino gehiagotan, eta momentu batean gainera Iruña ere blokeatu zutela, alde guztietatik ez, Iruñan ezin sartu. Eta hori da, nola baita ere, hor da hon irudikatzen den iria liberala, eta mendia partez, bentsat, karlista. Eta oinezko ibiltari handiak, karlistak. Gero aldiz etorri zena, Garretatik erositakoak, hauek aldiz narrazio laburren bilduma, ez da? Bai, narrazio laburren bilduma, alako orden batean ziren, orden kronologiko batean ere gara historikoetan zeudelakoz batzuk girotuak, gaur egungo zera arte ez. Nola baitere emanien batasun bat, eta gainera orain pizkat, harrituta edo erdi harrituta galditzenet autofikzioa eta nola baloratzen den, hain zuzen ere autofikzioa erabili nuen batasun narrazio bildumari batasun emateko. Eta, orduan inorketzen aipatu. Aurrekari, aitzindari. Duela 20 urteko kontu ez ari gara, eske? Gero etorri zen novela, gizena, okerez baldimanago, eta giro ruralean, Nafarroko herriren batean edo hor, bidasoako baztaren batean kokatu da, Uruguerrak. Uruguerrak, horreman nuen alako jauzi bat, ez? Jauzi bat luzeratz, novela, gutxi gora mardula edo bazelakoz,
Gaina hori irabazi nuen, nola batean irabazi nuen lehenbiziko, Iruñeko udalaren lehenbiziko literatur saria, honekin irabazi nuen, azken Salvador sariak, Etzen gehiagorik eman. Etzen gehiagorik eman. Edo hori zer lan definitibotzat jo zuten Uruerrak edo esatzuten onaino? Onaino, nik uste dut gehiago izan zela onainoko zera bat, Nafarroko, Iruñeko rezikutxean aldetik, oraindik ez zen Nafarroko rezikutxean. Bai, eta, hor bai Emanuela, baina, gaur egungo denborretan edatak kokatu bat zen, eta hor, bazeon nasketa, ez? Giro ruraletik hasi, giro urbanora, eta, nola baitere zen alako metafora bat zen, ez? Gaur egun Nafarra, gaur egun Euskal Herria. Giro ruraletik giro urbanora, nik giro urbanoren etiketa reservatua nuen rock and roll, urte batzuk berandu etorri zen horretara. Ez altzen Uruerrak rurala zen moduan rock and roll urbanoa, ez? Bai, neurri handi batean, bai, baina, biak agertzen dira, bi giroak agertzen dira, gertatzen dena da, agertzen dena, hirian ere agertzen den giroa da, geto giroa, Euskaldunen geto giroa, Euskaldun erbesteratuen ere, hirira erbesteratutako Euskaldunen geto giro hori ere agertzen zela. Rock and rolla, gero hauko bana, ja erabat urbanoa da, ez du alako geto girorik. Eta horrez dakit autofikzio edo automendeku edo hor gazte denboretako? Pixka denetari da, hor protagonista kazetaria da, ni ere kazetaria izana naiz, edo, gaur egun kazetaria ere banaiz, baina orduan aktiboan eta jardunean, orduan, bai, hor mendeku txiki batzuk ere badireia egina, eta gauza autobiografikoak ere neurri batean ere egon daitezke, nik ezagututako giroak eta nik bizi izandako giroak hurbildik eta nola baitere liburu hortara eraman nituen neurrian. Gintonik hartzaile edade haundiak, horko protagonista batzuk behitzen. Bai, gintonik eta ginebra hutxean. Ez dakiten idala hundia izan da izan. Gaur egun ere hortaren errefiratuen. Ez dut ordenean ziurazki ematen, baina rock and rolla ondotik nik uste, etorri zenat Tigre eizan, tartean izan zen. Baina, zer esan edo, behar bada hori bai, egituran aldetik, narrazio paraleloa nola eginak ziren, historikoa, baina bi giro arraz diferente, zer esan edo, hor bai densidade handiko eta asko elaboratutako lana. Bai, hor gertatu zena, hor novela laburra da, azken batez eun horrialde, gutxi horrialdeko liburua, baina oso trinkoa kontatzen duen guztia, hortan erabili nuen formato berezi bat. Igual kontatzen nuen guzti hori, kontatzen nuen modu patxadatxuago batean, baina ez dakit beharra igual sentitu nuen haunitz errateko toki guti erabilita edo leku guti erabilita. Eta nik uste, ni oso pozik gelditu entzen aposte horretatik. Eta behar bada kritiken artetik eta ere, ez dakit, baloratuena eta ez zote den izan. Segurazki, bai. Gero gainera Euskadi sari ere bat zuen, horrak ere itzala matzion, ez? Eta bai, segurazki gehien ibili den liburua, gehien kritikatu edo kritikariko berenak edo jaso dituen liburua, azkenak enduta, edo azkenak ere. Rock and roll nik uste dut ere pizkatu barkabeagoan edo pasatu ezotezen. Nik uste dut neurri handi batean bai izan zen plazaratze maila honditan edo plazaratzeko modua liburu hori. Tigre izan eta hor Venezuelako oianetan gertaturikoak, Ipar Euskal Herrian gerra ostean, baina Europako gerra garaian da hor txekokatuko dugu gerraren kontua erretenitzagatik. Errepaso honetan gero
lastosua izan zen, berriz ere narrazio laburretara, eta berriz ere autofikzioa hor ere bat zen, alakorik zerbait, autoironia ere bai. Autoironia ere bai, bueno, bat ere ipuin batean, ipuin konkretu batean, zora gartzen aita familiako bat. Zunu trikin biltari, mendi biltari. Bai, hortan bai, hori nik ezagututako giroa, hor ez dut uste inolako pertsonaiarik da honik, nerekin edo niri isla da bete-betean denik, igual, denek izanen dute edo batek baino gehiago izan dezake, autoironia ere igual izan daiteke zeren batean, ez? Baina gehiago autofikzioa izatekotan, gehiago izatena hori azken ipuin horretan, ez, morroia, lehenago bertze bilduma batean agertzen gorroto hau. Familia etorri berri den edo etortzeko bidean dagoen kide berriren bat, ez? Eta aita alaben arteko airetasun politiko esan behar nuen. Ideologikoa horre bi kontu nazten dira, ez? Aita alaben artean ere izan daiteken nola baiteko lotuera hori eta gero ere zera lotura ideologikoa, nola baiteko odolaren lotura eta ideologiaren lotura ere. Eta, gero liburuei doakionez, helduen dako liburuei doakionez noski mailuen odola dator. Eta berriz giro historikoa, baina engonetan mendetan atzerago joanez, eta hiruko bilduma baten lehenengo alea da ezagutu duguna, zai gaude batzu behintzat bigarrenik inoiz etorriko teren. Etorriko da, eta behar bada uste baino, bai, baliteke aurten bukaeran edo, abenduan edo baliteke prest izatea. Hori bertze, nire buruari, gustatzen nire buruari nolabaitera apustuak egitea, ez? Eta hor banuen aspaldia onditik historia bat zebilki dana eta baneken historia luze izan ez dena. Egin dezaken gauza bat. 10 urte ez desagertu, merkatutik eta zeratik desagertu, eta orduan, eta atera 1000 orrialdeko liburu bat. Hori egin dezaken, hori autu bat zen. Baina, autu horrek bazituen problemak, ez? Alde batetik 10 urtez desagertuta hemen gaur egungo literatur panoraman eta liburugintzaren panoraman arriskutsua da. Eta gero, eta are arriskutsuagoa da euskal literaturaren kasuan, behar bada erdera batean ere posible liteke, eta izan ere bada 1000 orrialdeko edo 900 orrialdeko liburu bat plazaratzea. Euskaraz hori da suizidio literariorako edo suizidio komertzialerako biderik errezera eta montzera. Orduan, 10 urte lanean aritzea, gero gainera, behar bada argitaletxeek argitaratuko luketen, edo argitaratzera usartuko erliateken liburu bat ateratzeko, hori gehiagizko lana iruditu zitzen. Orduan, egia da, 3 aletan edo zera emanen dut, hain zuzen ere, arrazoi, atxak erraren lukenez, arrazoi komertzialak diela medio. Lehendabizikoa, nik uste izan dola erakarmena, eta, espektatibak ere sortuak dituena, Nafarroaren konkista gertatu bitartetak gertatu ondoko Nafarro ura, ze izan zitzeke, zer izan zen, eta, gero, zera, Nafarroko, eta Euskal lehenengo idazlen aztarnak eta horra gertuz doaz, eta horko borrokak eta guziak, hau zer da, rekonstruzio bat desmitifikazioa doana, edo mitifikaziorako bidean. Berreraikuntza bada, alde batetik, egia da, nik uste dut gaina saiatu izan naizela liburu horrekin, eta saiatzen nahi naizela, trilogia horrekin zehatza izaten, batutan, baina, berreraikuntza literario bat. Desmitifikatzailea neurri handi batean, baina behar bada, gauza desmitifikatzaile batzuekin gertatzen dena da, mito berriak edo, zora azten aldituna. Orduan, zera alde horretatik, ni ikaragarrian, ni harriturik gelditu naiz, ni gainera liburu hau plazaratu nuen, batzutan liburu bat plazaratzen duzu, espektatiba handiekin. Eta harratu zu, honek,
bueno, ez dakit, erantzun bat edo jartzun bat lortuko du, eta gero, dozein arrazoi dela eta, ez da alakori gertatzen. Zergatik, gure merkatua den bezalakoa delakoz, eta gero batzutan ere, gu ez garelakoz, guk uste guk bezain honak. Hori ere, faktore hori jakina hor badao. Baina liburu honekin aldeatzen gertatu izan zen. Atera nuen pixkat erranez, ia ze arraio gertatzen den, eta erantzunak ustekaben harrapatu nago. Nik uste eta nik espero, baina izi ere hobea izan delako. Eta niri batzuk erran izan diate, egin Iruñeko batzuk gainera, liburu irakurrita, enbat lagunen artean, enbat lagunek irakurri zutela, eta abiatu zirela, orain dela 2 urteko azte zainduan, toki horiek, hori, nik ateratzen ditudan toki horiek ezagutzera, Bearno ingurukoak, eta Nafarroa Beireko inguruko toki horiek, guretzat, engertukoak izan da. Erabat, ez ezagunak eta zezkiunak, eta Iruñetik 150 edo 120 kilometrora izan da, ez? Eta, holako gauzaketan zuten duzunean, galditzen da pixkatala, ez? Dios, zerbait edo lortu dut, ez? Edo toki batean, erabat pertsona ezagun batek harrapatzen zaitunean, eta baten aizu, eta bigarrena noizko, ez? Eta hori gertatzen zen hainbat aldiz. Eta, alde horretatik, horrek gogoa emate dizu, ez? Gogoa emate dizu, bigarrena lehenbailen bukatzeko, eta 3. ere, burutzeko, eskematez, nizartu nahi zen proiektu ondan, eta nik, gehiago zinezeko, ez? Mailuaren odola, hortaz oain arte, Paltzak plazan utzitako fikziozko liburuetan azkena, eta baita urrena ere. Narrazioak, ipuin eta elaberri, hoien berri izan dugu, baina bada gehiago. Esate baterako gaztetxondako eginak edituenak hor 4 titulo dira, Lur Zabaletan, Baloika, Urtegi Jauna edo Sorginkerien liburua, edo Pentsalari kritiko moduan egindako Entsegua, Bezperaren bezpera izenekoa. Baina gehiago ere bada, eta beste lan bat badu Aingeru Epaltzak, honako hau antzerkiaren arloan egina, Mugetan irri. Antzerki lan bat izan zen nire lehenbizikoa Mugetan irri. Hori 80. Gainera, estrenatzera iritsi zen. Estrenatzera, eta 30 bat saio edo intziren, hori 84an, izan zen nire baiteren estrenaldi, Zaziak 85an lortu zuen saria, eta 86an argitaratu baitzen. Ez dut enaz berriz ere antzerkian saiatu. Aingeru Epaltza, Iruñeko idazle, sortzaile emankor, pentsalari kritiko, Euskal Herria irratian pozik arro gaude, irrati honetan ere lagun eta irunzkin gile dugulako. Aingeru Epaltzaren lanen berri izan dugu asala-asaletik. Horra aipatuta gelditu diren lanetako bakoitzak irakurtzea merezi du noski. Hemen aditu dugu kultur arloan Aingeru Epaltzaren berri. Eusko Ikaskuntza eta Euskal Herria irratiaren elkarlana da aldizkari hau, kulturaren zabalkunderako, aho belarrirako errebista. Eusko Ikaskuntza, jakitez.